Estatu kolpearen ondorioz, gerra zibila piztu zen. Gerra zibila 1939 urtean amaituko da. Baina galtzaientzat gerra ez da 1939 urtean amaituko. 1938ko abendua zen. Hotz egiten zuen. Ume reklamatuak ginenez Parisetik Hondarribira eraman gintuzten. Rojas, ¿a qué fuisteis tan lejos? Hondarribian auxilio sozialeko etxean eduki gintuzten. Beso altxaturik gara osola abestu behar genuen. Abestu ezik, ez zigutela jatekorik emango esaten ziguten. Kafea eta ogi beltz zati bat. Baina ez zen denontzat iritsi. Ni afaldu gabe geratu nintzen. Hurrengo goizean, patioan egon behar izan genuen hotz ez dardarka. Eguerdi aldera, ama etorri zen, etxera eramateko. Ama ikustean, negarrez hasi nintzen. Lasai Amalia, jada amaitu da dena. Baina nik banekien ez zela amaitu. Impotente contra los avances de la tropa española, deja a escombros la ciudad de Guernica. ¡Españoles, no desmayar! El movimiento emprendido en España y contra los rojos separatistas es arreador. La victoria ya es decisiva. ¡Extra, extra! ¡Las tropas nacionales toman Bilbao! En el día de hoy, cautivo y desarmado el ejército rojo, han alcanzado las tropas nacionales sus últimos objetivos militares. La guerra ha terminado. Inguruan proiektua deikatu. Nazkatuta dago proiektu horiek. Bai, esketipa honelari beste bezu iraltzen. Nahiago ditu bere txapamagabeak entzun horan dizizta otra. Baina benetan egin nahi egon zute, berak kriston txapak eman eta bulo, eta gero superazterketa baterako dana buruz ikasi eta listo? Hora buruz ikasi, horretarako dugu Mr. Txati. Nire gaia gustatzen zait. Gaur egun gertatzen diren gauza asko ulertzeko balioko diala uste du. Joder, que pelota, super un pollón. Ez izan plaza, gaur egun munduan gu bezalako gazte asko nahi izango zuten gu bezala ikasteko aukera izan, eta ezin dute. Bai, gainera proiekturi esker gauza asko ikertzeko aukera izango dugu. Gure modura, inorren txakaltu gabe eta azterketari gabe. Joder, gaia txapa bat da. Nori interesatzen zaizkio, gerra gumbia. Zehaztu darien zarra gai honekin. Ze interesatzen zaiotuela 80 urte bertozak. Ez que viejo hau zegoen hor txapas, que si Franco, gero que si Hitler... Joder, baina gaia superpasatuta dago. Baina, zer diotzen, dituztean besteak entzuten, fascismoa geroz eta berkago dago. Trametan, Jakubito, Kiles, Abascal, sare sozialetan gorrotu diskurtsoak duen nahi. Eraso martxistak, homofoak eta migranten aurkako migrantak. Orduan historia ikasterak dugu. Nire amonak beti esaten dit, historia ezagutzen ez duen herria erretik atzera kondenatuta dagoela. Diferentearen beldur dira, eta horregatik gorrotuz jokatzen duten. Batzuk ezakite, ez nortu diren ez nondik gatozen ere. Entzun gazalatu zoari. Nik oso ondo dakin nortu zen. Araz Garmendia. Alias, empiras. Joder, venga, serio, hartu, nima eta beharte. Bai, venga, guazen den bailen lanarekin hastera.
lana banatuko dugu. Bai, batek estatu kolpearen inguruko datuak bilatu ditzake, beste batek gerra zibila nola eta zergatik hasi zen. Beste batek gerraren inguruko ezaugarriak, gaiaren inguruan pixka bat saltxatu eta bendik egun dara bere elkartzen gara. Vale, que pesada, tú. Emakumearen papera adoktrinatzen saiatu zen. Emakumearen rola eta estereotipo fascista inposatuz. Emakumeari eskubide guztiak kenduz. Esto está totalmente justificado porque estas comunistas y anarquistas predican el amor libre. Ahora por lo menos sabrán lo que son hombres y no milicianos maricones. No se van a librar por mucho que berreen y pataleen. Tenemos que servir al hombre. Tenemos que aprender a ser mujeres fieles y servidores. Nuestra misión es servir como un complemento útil para el hombre. Tenemos que ser esposas y madres. Nuestro objetivo como mujer tiene que ser el de ser solo madres, cuidar de los hijos y del hogar, convirtiéndonos en las reinas de la casa. Tenemos que ser sumisas. Tenemos que servir al hombre y él nos protegerá. Si él es feliz, nosotras también. Sobreviviremos gracias a lo que nos pagan nuestros maridos. Seguro que serán muy generosos. Tenemos que ser siempre honradas, humildes y recatadas. Nuestro aspecto físico y vestimenta tiene que ser estrictamente femeninos para poder dar placer a nuestros maridos. Ser obedientes y disciplinadas nos hace más bellas y mejores. Cumplid con vuestros deberes. Lunes antes de almorzar, una niña fue a jugar, pero no pudo jugar porque tenía que cantar. Si canchaba, sí así, si canchaba, sí así, si canchaba, sí así, si canchaba, y martes antes de almorzar, una niña fue a jugar, pero no pudo jugar porque tenía que limpiar. Si limpiaba, sí así, si limpiaba, sí así, si limpiaba, sí así, así limpiaba que llora. Miércoles antes de almorzar, una niña fue a jugar, pero no pudo jugar porque tenía que lavar. Si lavaba, sí así, si lavaba, sí así, si lavaba, sí así, así lavaba que llora. Jueves antes de almorzar, una niña fue a jugar, pero no pudo jugar porque tenía que coser. Si cosía, sí así, si cosía, sí así, si cosía, sí así, así cosía que llora. Viernes antes de almorzar, una niña fue a jugar, pero no pudo jugar porque tenía que barrer. Si barría, sí así, si barría, sí así, si barría, sí así, si barría que llora. Sábado antes de almorzar, una niña fue a jugar, pero no pudo jugar porque tenía que guisar. Si guisaba, sí así, si guisaba, sí así, si guisaba, sí así, si guisaba que llora. Domingo antes de almorzar, una niña fue a jugar, pero no pudo jugar porque tenía que rezar. Así rezaba, así, así, así rezaba, así, así, así rezaba, así, así, así rezaba, que no la Faxista kolpistek Nafarroan Larragan eraildako nerabetako bat izan zen. Herriko militante sozialista zen Vicente Lamberto aitarekin batera atxilotu zuten. Espainiako gerra zibilaren hasierak. Guardia Zibila haren bila etxean azaldu zenean, Maravillas alabak aitarekin joan nahi izan zuen. Eta Maravillas behin eta berriz bortxatu ondoren, falangistek aitarekin batera erail zuten. 14 urte zituela. Haren gorpua biluzik txakurrei eman zieten eta gorpuzkiak erre zituzten. Nere aizpa txikia Josefina Lamberto da. Nere aizpa handia Pilar Lamberto. Nere ama Paulina Jordi. Eta nere aita Vicente Lamberto. Ni Maravillas Lamberto naiz eta 14 urte ditu. ¡Ezen, sobrina, ezen! ¡Nire zitzino nire txetik botako! Vicente, entzun da zu, zure bidea ator, arriskoa
Bostikoz, bota digute atean. Zein dira, deitu gabe datozen. Maravilla! Oiuka mintzo direnak. Norbaitek oroituko ditu etorkizunean. Asturaren zingira ondan gertatu. ¡Maravilla! ¡Soltadla, cabrones! ¡Hijos de puta! ¡Maravilla! Ikara, hortxaren bigarren izena. Zein dira, deitu gabe datozen. ¡Maravilla! ¡Maravilla! Gogo orain, aspaldiko altua. Ez dira, erraren mirabe dela. Norbaitek oroituko ditu etorkizunean. Ansturaren zingira ontan ito dituztena. Abesti berriren batian, zuaitzaren azaletan, argaren zilarruretan, iruntzetan. Bostikoz, bota digute atean. Zein dira, deitu gabe datozena. Agura izpaketa, jolasten ginen tokian. Agura izpaketa, jolasten ginen tokian. Adio, emelarraga maitea. Norbaitek oroituko ditu etorkizunean. Asturaren zingira ontan ito dituztena. Abesti berriren batian, zuaitzaren azaletan, herrinerako izarretan, Nafarroan. Berroge frankistek, larragan, eragindako beraren, eta beste 55 eraren oroimenean eta orean. Guk ez dugulako barkatuko. Hoietatik garrantzitsuenetarikoa Gernikako bonbardeaketa izan zen. Alemaniako Kondor Legioa eta Italiako abiazioa izan ziren erasotzaileak. Azoka eguna zen herrian. Zibilak sarraskitu zituzten eta eraikinen 90 inguru suntsitu zuten. Hildakoen kopurua 2000-tik gorakoa izan zen azken ikerketen arabera. Gipuzkoan 228 eraso, besteak beste, Irun eta Donostiako bonbardeaketak. Araban 171 eraso, Otxandiokoa barne. Hau izan zelarik, Europan zibilen aurkako lehenengo aire erasoa.
bat Candida Mias جسد محروق سراج عبد الله صار محمد حسوني Agapita iturralde zuloaga eta Maria iturralde zuloaga Gernika عبد الله رمضان أبو غسان مريم تفواسيل موسى في غزة Daniel Ibarzabal Katxalinarrien jaio أنوار محمد علي دنيا مهدي حمد Juana Beotegi Bilbao Jacinta Gandiaga محمد فرج الله سليم محمد وإدم خياط Gernika في غزة Gernika Figasa Gernika Figasa Gernika Figasa Zaimuz joan da informazio bilketa? Ez duzu sinistuko. Baina Mr. Txardi alde batera utzita, informazioa bilatzen agintzera, intxoltako elkarta topatu, eta ez dakizu ezeman informazio duen, gerraren eta benausteko errepresioaren gurinu. Bai, egia da, nik ere informazio bilatzen elkarte honetako hainbat dokumental aurkitu ditut, eta flipatu dut. Zer egin? Ba, guztiarekin, ez nuen uste represioa hain bortitza izan zen. Karteleraketak, atxiloketak, bortxaketak, fusilamenduak, gerrako umeak, emakume kartzelak, ume baituak, gehiagik izan da. Momentu batean buruak ez da ingo zidala uste nuen. Bai, nire berdina gertatu zen. Baina satura hain emakumeen kartzela inguruko atuek unkitu egin dut. Bertan, umeak eta emakumeak egon omen ziren soilik. Umeak? Kartzela? Baina nola da posible? Bai, gozea, gaixotasuna eta hotza pasatzen zuten. 177 emakume preso ziren bertan. Eta horietatik 57 umeak ziren, batzuk oso txikiak. Gainera, hori gutxi balitz, 100 ume inguru baitu zituzten. Umeak baditu? Baina nola da posible? Zer dute umeak? Joe, baina ze mundutan bizitzela. Gaur egun munduan gertatzen diren, gerra eta gatazken artean biktima gehienak zibilak eta bereziki haurrak dira. Gaztan gertatzen dena besterik ez da ikusi behar. Biktima gehienak haurrak dira. Bai, baina alare flipatzekoa da. Ezin sinistu horrelakoak egiten direnik eta egin zirenik. Horregatik gain garrantzitsua lan hau. Iragana ezagutu behar dugu, gertatu zena eta gertatzen dena salatzeko, eta berriro gerta ez dadin lortzeko. Memoria berreskuratu behar dugu. Denbora gutxira ama tuberkulosisarekin hiltzen da. Aita kartzelan zuten. Emakume donostiar batek laguntzen die Bartzelonatik etxerako bueltako tren txartela ateratzen. Maria Luisak 4 urte zituen, eta bere anaiak 2 urte. Emakume donostiarra txartela ateratzeko txandan zegoela, dotore jantzitako emakume bat aurreratu zitzaion. Berak gordeko zuela umea esanez. Bueltatu zenean, ez emakumerik, ez umerik. Bere anaia txikia bahitu egin zuten. Lucía Sánchez. Lucía Sánchez. Lucía Sánchez.
Severiana. Arantxa Gutierrez. Arantxa, Adolfo Bizarrana bilatzen ari nahi. Badaukatuaren berririk? Imati aurrete. Izena bizena. Maria Luisa Ruiz Arana. Ezagutuaren izena? Eta ezagetu, lapurtu dute, Adolfo Ruiz Arana. Ikusita pasen aldia, Duela 11 urte, Laneseko tren geltokian. Andro autore bat etorri zan. Guk bileteak hartzen genituen bitartean. Berak nebak zainduko zigun esan zigun. Bueltan, Estandra ezumen. Orduan nebak 2 urte zituen. Nik 4. Gaur egun 13 urte ditut. Izena bizena? Ez, Zer amaizenean ezagutu zenean? ez dut gogoratzen. Oroitzen duzunen ekorri. Urrego! Izena bizena? Luz García. Adolfo Ruiz Arana. Arantxa de la Fuente. Mohamed Ahras. Severiana Maniega. Lucía Sánchez. Hassan Hers. Maribel Gutiérrez. Miren Garreza. Filomena Pascual. María Jesús Ardua. Ramón y Celaya. José Luis Iturri. Ez dakit, non zauden. Ez dakit, zer izan jarri zizuten. Ez dakit, nola egiten dizuten gaur. Baina badakit nortzaren. Luz García. Adolfo Ruiz Arana. Arantxa de la Fuente. Mohamed Ahras. Ez dizut, zure hortzara itzuliko. Ez dizut, lapurtu zizuten bizitza berreskuratuko. Baina zure izena ez da berriro papel huts batean geratuko. Ez zaituzte goaztu. Zureta, zuari. Memoria eta lotura, ezingo dugu zaztu, eta ez dugu zaztura. De repentean gerra hasi zela, ohartu ginen ausez, baina non zaudezu, nor zaren badakizu. Etxea errazna, berbertan sutan zegoen, zarutik bak erortzen ziren, jendaikara zerrezatzen, gu ozta salgatu ginen, hilak ez ziren berpizten, baina non zaudezu, nor zaren badakizu. Lasata jaio zinizu, besteak hiltzen zirela, talarpean amak zintuen, bildu ihes gindozela, erre usaina atzean utziz, itxasoko ozpela, baina non zaudezu, nor zaren badakizu. Zautumea eskatu
Bombardaketak, fusilamenduak, aurre refusatu eta gaizkoak. Datu pilo bat. Biak eta dokumentalak ere baditugu. Ostras, ez baten baino, lan handia egin du. Baina, pentsatzen egon nahi. Da honek konturatu nahi, ez dakigula ezer. Eta fascismoa gaur egun ere ategoka dugula. Gainera eta egiten fascismoak eragindako errepreso guztiak. Eta asko patu egin dute fascismoak eragindako biktimak. Bai. Con Franco se vivía mejor, joder. Horregatik, ez dut ikusten, lan hau ez da klasuna geratu, aizaren edari eta zer, hor geratu, eta gure buruko gazteak zer, eta akite zerrek, guk lan hau egin aurretik ez denekien bezala. Horrela pentsatuta arrazoia duzu, baina zer egingo dugu, patio hortutan gure txostenak banatu? Ez da, zeo zer erakargarria behar dugu. Baina zer? Guztua flipatzen ez dut, goze artistak. Habla por ti, guapo. Baina gaztea gara, gure inguruan lagun pila ditugu, antestu, abestu, dantatu egiten dutenak. Ziur horrelako mobi batean lagunduko digutela. Bai, zer diozue? Posible da beste mundu bat baino ez da esaten, ez da opakeik baldin badao gerra klasen arten. Ez da honetan kolore falta, tardak ezurrak, iztia egia, iztia nahiz da Zuk heldu bat, nik beste bat, orain agiatzeko bagara lau, nahi beste gau, nahi beste gau. Zuk ardoan, nik zilara, elkarren dutan iterdi gara, batera biterdi gara. Lau sortzi bat, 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 lau sortzi. Amasei hogeita hamabi, bakoitzari bere beharren arabera, bakoitzak daukana jarri. Denak ea eta bakarrak, inor ez da bat bakarri. Zure askatasunak askatzen hauli. Zure begia ez da zure txaia, lakuntzan gaude, ez bat anaia. Inor irenzteko bide bakara, oso lanaren inara. Badatorotza nik beste bat, orain abiatzeko bagara lau, nahi beste gau.
beharra, elkarren duta biterdi gara, batera biterdi gara. Bat, bi, lau, zortzi, bat, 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 lau, zortzi, bat. Kaleratu egin behar dugu. Lan honi esker, kasi dugu nondi gatotzen. Nortzuk garen, nortzuk izan ziren. Memoria berreskuratu dugu. Ikasi du fascismoak herrian eragin zuen du. Eta orain, fascista horiek ate joka ditugu. Eta ze, hola gatuko behar, ez erin gabe. Maravillas Lambertorengatik. Gernika, Bilbo, Elgeta, Otxandio, bombardaketako biktima guztiengatik. Palestinagatik. Pedro Gaiastebirengatik. Saturraranengatik, bertan izlen emakume eta ume guztiengatik. Erbestera joan eta itzuli ez diren haur guztiengatik. Maria Luisa Ruiz Aranarengatik. Arrazia daukezu, lanak jarraitu behar. Goazen kalera eta zabaldu ezagun gure lana. Hau izan da memoria historikoaren buruz gure lana. Espero dugu gustatu izana eta memoria historikoaren garrantziaz jabetu izana. Atxaldean guztioi, lehenik eta behin eskerrak eman hemen zaudeten guztioi etortzeagatik, txalo bat zuengatik, ze hau bestela ezkiko esintzen. Eraikotatuko zaigu, eskerrak ematean, Urretxuko udalari laguntzeagatik, Iparragirre ikastetxeari laguntza guztia emateagatik, mila esker. Mila esker familiei, ikasle guzti hauen familiei. Ikasle hauen gabe ezingo zalako proiektua aurrera eraman. Txaloan mesedez familia horiei. Ezin gara joan, esan gabe, proiektuaren helburua memoria berreskuratzea dela. Pertsonak memoria galtzen dugunean gaixotu egiten gara. Herri bat memoria galtzen balin badu, gaixorik dago. Gerraostea, frankismoa, bizi izan zuten belaunaldi guzti horiek isiltasuna inposatu zitzaien. Eta orain isiltasun hori eta gero, ez zaie errekonozitzen. Gure helburua, guztion helburua izan da, memoria hori berreskuratzea eta belaunaldi guzti horiei bihotz-bihotzez errekonozimendua egitea. Mesedez, txalo bero bat belaunaldi guzti hori. Eta azken eskerra,
hemen dauden ikasle guztiak, guztiei eskerrak eman, bihotzez, proiektu honetan jarri dute bihotz osoa. Beraiekin lan egitea izan da plazer bat, ikaragarri ikasi dugu elkarri, eta nik ikaragarri ikasi dut haiekin. Beraz, txalo handiena beraiekin. Eskola institutuaren izenean, bai guraso, langile, irakasle, eta zer esanik ez ikasle, haizeari eskerrik eman gabe. Proiektu hau ezingo litzake egin, bere borondate, ilusio, konpromezu eta gogoa izango ez bageni. Bai? Beraz, haizea, denon partez, eskerrik asko. Ay,